eskuz esku lotuta, sokadantzea, hori da herri bat, eskuz esku lotuta, bi zutabe sendotan finkatuta, aurreskua eta atzeskua. Hau, Durangaldeko sokadantza gendun, neskek eginda kasu honetan, eta Durangaldeko dantzetatik pasauko gara Gorbei aldekoatara, Anbotopetik Gorbei aldera. Eta Andramari dantza taldea zeusagatik ezagune bada, jota eta porroengatik da. 70. hamarkadan, hasi zan taldea hor Gorbei inguruen Arrati aldean, Zeberio aldean batez be, joten inguruko pausuak, ohiturak, egiturak, estiroak ikertzen eta oin ikusiko dozuena hori da, gitxora bera. Hainbatera ikusiko dugu jotak eta porrok egiteko, doinu ezberdinakaz, pausu ezberdinekaz, binaka, launaka eta erromerien.